Kaixo, guztiok ezagutzen duzue itzultzaile neuronala, ezta? Baina itzultzaile neuronalak badauka modu aurreratu bat. Eta modu aurreratu horretan dokumentuak atxikitzen zaizkio eta itzulita eta maketazioa errespetatuta bueltatzen dizkigu. Horrela, lan asko aurreratzen dugu. Itzultzaile neuronal aurreratua erabiltzeko premia sarean egon behar zarete. Administrazio publiko guztiak zaudete premia sarean. Horretarako, joan euskadi.eus itzulira eta klikatu IBAPeko itzultzaile zerbitzu ofizialean. Behin izon zaudetela, klikatu hemen. Eta orri honetan hemen. Iritsi gara itzultzaile aurreratua dagoen lekura. Hemen konfiguratu behar dugu orria, bai, prestatu egin behar dugu itzulpena egiteko. Eta itzultzaile aukeratu lehenik eta behin. Orokorra aukeratuko dugu, hizkuntzan euskeraz baldin badaukagu jatorrizko dokumentua euskara gaztelania eta alderantziz bada gaztelania euskara. Eta hemen atal honetan testua edo dokumentua. Ikusten duzuenez, dokumentu mota asko onartzen ditu aplikatibo honek, baina PDF-ak ez ditu onartzen. Dokak bai, PowerPointak ere bai, Excelak ere bai. Dokumentua atxikiko dugu eta irakurriri emango diogu. Azkenik, itzuli dokumentuan klikatuko dugu. Eta minutu gutxitan, itzulita jasoko dugu dokumentua. Espero dut bideo hau erabilgarri eta interesgarria izatea zuentzat. Eskerrik asko eta beste bat arte.